3 egun hauetako jardunaldietan helburu bat izan dugu, ez? Eta izan da, bizitzak eta lurraldeak zeharkatzen gaituen hori amankomunean eta eztabaidan jartzearena, ez? Gaur egun Euskal Herrian ikusten dugu esperientzia asko badaudela jada martxan, eta ikusten genuen esperientzia horiek badituztela gako komun batzuk eta guzti horiek egiten dutena da bidea urratu. Eta bidea urratzen ari diren heinean, marko teorikoa ere moldatu beharko genukela. Marko teoriko hori, errelato komun hori, lehenengo egunean eztabaidan jarri genuen, Beñat Irasuegi, Jule Goikotxea eta Imanol Esnaolarekin. Oso gako interesgarriak atera ziren eta horrek eman zigun bide atzoko jardunaldian, esperientziak lurra hartzeko. Esperientzia desberdinetatik abiatuta, Carlos Renedo, Patri Perales eta Joseba Garmendiak, jada egin zutena izan zen lupa bat jarri esperientzia horietan, eta lupa horren bidez xe aztertu zituzten kontutan hartu behar ditugun elementuak. Eta gaur berriz, ikusi duguna izan da burujabetza desberdinek, energia burujabetza, elikadura burujabetza, teknologia burujabetza, eta beste hainbat zaintzak, hezkuntza, kultura, aintzat hartuz, sinergia oso interesgarriak atera daitezkela, eta ateratzeaz gain gure bide hori geroz eta gehiago zehazten dutela. Behar duguna da guztion artean, elkarlanean, eztabaida guzti horiek pixkanaka landu, ondu, eta orube amankomun batean Euskal Herrira ekarri, ikusarazi eta gizarteratu.